Bihartik aurrera maskara derrigorrezkoa izango da berriz ere Pirinio Atlantikoetako hainbat herritako erdigunean. Arratsaldeon guztioi, bihartik aurrera beraz kale honetan adibidez jende guztiak maskara jantzi beharko du. Horixe dugu gaurko albisteetako bat, baina noski ez bakarra, Gabonekin eta kulturarekin lotutakoak ere baditugu. Astera goaz. Pirinio Atlantikoetako departamenduan intzidentzia tasa 100.000 biztanleko 421 kasutara iritsi den momentuan, prefeturak protokoloa zorroztu du bertze behin. Bihartik aurrera maskara derrigorrezkoa izango da hiri handietako erdigunean, adibidez Baiona, Biarritz, Donibane Lohizune edo Pauen. Orokorrean jendea unitz pilatzen den lekuetan jantzi beharko dugu maskara, horregatik zerrendan Gabonetako merkatuak ere sartu dituzte. Baita errugbi partidak ere, naiz eta bertara sartzeko jada osasun pasea erakutsi behar den. Arau berri hau gutxienez urtarrilaren 7 arte luzatuko da. Hendaiako Ego Berritako egutegiak iragartzen digu Gabonetarako atzera kontua hasi dela. Egunero txokolate bat janez, Olentzero eta Mari Domingiren etorrera arte. Hendaiako gure ikastolaren ekimena, 3. urtea jada, Paskal eta Buraso talde batek ekarria. Zuten ginuen abenduko egutegiak, beti zien, Bizarzuri edo Abeleko eroiak, eta beti domaiatxe ematen nuen, ez emengo zerbait izatea, eta hola aterazen ideia egitea Eskoli herriarentzat edo hiparrearentzat eta abenduko egutegia hemengo Olentzero eta Mari Domingirekin. Holako txokolatezko egutegia, baina ikastolantzat eta euskaraz. Horixe da helburua eta horrela egutegi hauek ehunka eta ehunka etxeetara iritsi dira jada, aurten inoiz baino gehiagotara gainera. Galdeko ikastoletan, zabaltzen dugu mezua, posible dela reservatu eta gero salmenta puntu bat iten dugu Euskal Herri osoan, orduan. Baigorrin, Maulen, Garazin, Baionan, hola salmenta puntu batzuk, eta baita ere hemen, ikastolan, eta hegoaldean, saltzen dugu edo ikastoletan eta baita enpresetan. Hendaiako ikastolako Buraso talde bat arduratzen da banaketa lanaz, baina aurretik ere lan eskergatako guztia prestatzeko. Urte osoko lana dela, azkenian izango era lan talde bat, nun gauden 15 bat gurasu, baina gero gurasu guztiak, ikastolako gurasu guztiak parte hartzen dutela, zenta egia lan asko dela, jasotzen dugu hori kajak, baina betein berdira txokolate guztia banaka, eta hor bai 2 astez egiten dugu txandak, gurasu guztiak parte hartzen dute, betetzen kaja horiek, preparatzen, eta salmenta hasteko. Beti plazarekin behar da, lana handia da, beti hori izan dira ikastoletan, beti lan egin izan behar da, eta neustez hola segitu behar da. Aurreratzen mali badie, anitzen badie, beti behalere, beti borrukatu behar da, sehaskak beti borrukatu behar du, gauzak anitzen azteko, gauzak alazteko, eta ikastoletan ere beti segitu behar da, eta lanian eta gauzak antolatzen diru ateratzeko. Horrelako ekimenek sekulako garrantzia izan ohi dute eta initz dira sehaskako ikastoletan martxan jartzen diren proiektuak. Horregatik, erosketa arrunt bat baino gehiago da hau. Astapenetik Baigorriko Laia txokolategiarekin elkarlanean ari dira. Asisko Urmenetaren marrazki aurrekaldean eta Amets Arzailusen bertsoa gibelean. Eta hau da lan bat egiazki bihotzetik egina, jakin eta ikastola batek abiatu duela, eta landu nahi izan duela iruditeria, eta landu nahi izan duela hemengo kultura, eta landu izan duela manera moderno batez, baina konta ditzagun gure lehengo ikusteko manera, eta gure lehengo personea mitologiko aktori guztia. Eta hori biziki polita izan da, lehenbiziko momentutik errex partitu den lana izan dela, eta zoragarri. Eta gugara kliente preferenteak urte guziz jageroztik erosten ditugu gure alabendako egutegi horiek, eta oso gauza preziatu da gure etxean. Noski, orduan hori, deseatzen dute, noiz hasiko den abenduko hilabetea, eta egia, nire etxean behintzat gustora motibatzen dire goizian, txokolate txiki bat janez,
eguna hasteko gustatzen zaie asko. Egunero txokolate bat, olentzero eta Mari Domingi etorri bitartean. Horixe, aurren egin beharrak gaurtik goiti, Hendaiako ikastolaren eskutik. Artea gizaki batetik besterako biderik laburrena da. Horixe zioen Malgo idazleak eta ideia horretan oinarriturik lan egiten du Kiribil konpainiak. Aste oso batez ikusgai egon da Senperen haien azken lana. Etxea zentroko egoilarrekin batera egin dutena. Loreak erakusketa. Jada egin ginuen proiektu bat zahar-etxe batean, Alzheimer eri diren jendeekin, eta hor berria zen, proposamena ukandugu, Angelunden zentro batean, buruko gaixotasunez sufritzen duten jendeen gana, skizofrenia, autismoa, bipolaritatea, eta galdetu digute proiektu artistiko bat eraikitzea eiendako. Erakusketa hau prozesu luze baten emaitza da, 2019an hasi baitziren egoilarrekin lanean. 2 urtez aritu gira lanean, lehenik urte bat ara joaiten, murgiltzen, ulertzen nola funtzionatzen duten, ezagutza egin diren jendeekin, profesionalekin, zearen behar jazuten eta gero senditu ditugun gauzen arabera, eraiki dugu proiektu artistikoa. Adibidez, bada gazte bat Keni, 25-26 urte dituenak, kasik egunero txirrindula hartzen du, eta joaiten da itxasorat, itxasoak botatzen dituen egurrak zurak biltzen. Eta ez zuen deus egiten horrekin. Beraz guk handugu egin behar dugu zizelketa ziklo bat. Prozesuaren hurrengo zatia 2020an zehar landu zuten. Kiribil konpainiako bortzkideek aste osoak pasazituzten zentroan egoilarrekin. Haien obra propioak sortzeko unea iritsi zen arte. Taileretan gure gauza da, sinesten baitugu pertsona guztiak artistak direla eta badugula harima bat galdu duguna konexioa edo gehienetan, saiatzen gira jende pertsona horiek ikusle posturatik sortzaile posturarat pasarazia. Musika, dantza, marrazkia, poesia, arte plastikoak guztiarekin ausartu dira eta haien sorkuntzen aurrean urtea bukatuta ez giruen pentsatu erakusketa bat muntatzia. Eta gero ikusita ze ahotasuna, ze poza ari ginen, zedo maia hori atera berginuke zentro hortatik eta publikorat zabaldu. Ikus dezan bai jende horiek atxemaiten dut bizki gordetuak direla. Eta erabaki dugu atera berginetuzke bai obrak eta bai eiek. Aste guztian zehar gainera, lehen eta bigarren hezkuntzako ikasleen bisitak antolatu dituzte. Hainbat helbururekin burutan. Bat ohartzea jendea etiketa dutenak gaixoak eta eri direnak balaikire pertsonak direla eta artistak direla eta gauzak sortzen aldituztela. Bigarrena da ere aurre iritzi guztiak haustia eritasunarekiko eta artearena ere ez ustea artea beti jendeen buruan eta gazteen buruan ez naiz artista eta ez artea ez da sakralizatua, ez da artista elita baten gauza, gainera aurrak berez artistak dira, behien baitatik gitzen dutena sorgarria da gehienetan. Zalantzaren bat baduzue, oberena haien hitzak entzutea da. Biziki ongi zen eta irringarria zen ere. Obrak egin ditugu, amaiarekin esplikatu ditu guri eta ongi zen. Musika initz bat direla eta instrumento behiak ikusi ditugu eta oso ongi zen. Eta zer izan da gehien gustatu zaizuena gozitik? Musika. Musika bai. Txalaparta. Musika, txalaparta. Pascal Indo badugu gure konpainian, musikaria, eta erabaki ginuen baratzean, badute espazio handi bat han zentroan, espazio bat okupatuko ginuela musika tresnekin,
beraz eraiki ditu musika tresnak, beraz txalaparta bat, gero zintzilikatuak den txalaparta bat, eta azken finean espazio hori dute baratzean, eta nahi dutelaik joiten aldira, musika jotzerat, eta errandigutean autista larri batzuendako biziki baliagarria dela, eta preski erritmoan sartuta eta hainiz baliatzen dutela espazio hau. Oraingoz loreak senperen dago, baina erakusketa ibiltarian bilakatuko da eta hurrengo hilabeteetan Donapaleu eta Angelu bisitatuko dituzte. Azken finean esperientziaren balorazio bikaina egin dute antolatzaileek. Ni lotzen naiz bizitzen dutanari, ikusten dituztalaik begiak dirdir eta nola eranen dizut bizirik. Uste dut behingotz bizirik senditzen direla, jende horiek sortu dute eta aho dira, eta ez dute gehiago bizia jasaiten, bizirik dira, eta niretzat balorazio handiena da. Eta gaurko saioak Kiribil konpainiak sortutako txalaparta horren doinuarekin agurtuko dugu. Ikusentzuleok, bihar arte.